Zuk Allande, golpe bat hartu duzu besoan eta erietxera ospitalera joan zara. Bertan, Einaut erizaina topatu duzu. Baina, golpea hartutako besoaren ordez, ongi duzun besoan jarri dizu igeltsua. Eniolako gauzak bate gertatzen maiz, eta orain zira ahunt buru alaiz. Jakintzazu zuretzat ni ahaskesu naiz, orain beste besoa sendatuko araiz. Orain beste besoa sendatuko araiz. Ospitale untara lasterka ziragin, Allande-zuk besoan bazinuen hain min. Igeltsua leku sahian ez dut espresegin, zeren eskuinta ezker enetzat da berdin. Zeren eskuinta ezker enetzat da berdin. Ez duzu espres egin hori duk baizera, sendatzeko baduzu hainbeste manera. Horrelakoan ahoa estea hobeda, orain tribunalean bukatzen afera. Orain tribunalean bukatzen afera. Mina zinuela ta zu etorri ona, ni zuretzat ez niz bate ez mediku ona. Tribunalera joaitea ez da zoriona, ojo hartzen izkesu dela bai gizona. Ojo hartzen izkesu bai dela gizona.